Kaixo guztioi, arratsaldeon eta ongi etorri festetako larun bat hontan antolatzen den dantza ikuskizunera. Gaur, 3 dantza talde izango ditugu Oholtzan. Galdakaoko Andramari dantza taldea, Urretxuko Lurra dantza taldea eta Urretxu eta Zumarragako Irrintzi dantza taldea. Lehenbizi Lurra arituko da dantzan eta Gorulari, El Ciego eta Cortes eskainiko dizkigute. Besterik gabe txalo bat eta hasi daiteke.
Galdakaoko Andramarik zuberoako dantzak eskeniko dizkigu, horien artean makil jokoa, antzinapika, ostalersa, kadrillak, eskotisa eta polkapikak. Txalo bero bat, mesedez.